Batzutan gelditzearen igarria izaten dela, nondik gatozen ikusi bai eta nora joan nahi dugun, eta Euskararen Etxean ere antzeko zerbait egin dute, ibilbide oparoa, orain artekoa, baina garai berrietara ere egokitu beharra zegoenez, bestelako itxura eman diote eta are interaktiboagoa bihurtu dute. Helburua berdina, Euskararen bizi berritzaren prozesuan zenbat eta zenbat jendek zenbateko lana egin duen erakutsi, nondik gatozen, noragoa zen, erronkak zein diren, alde baikorra bai, orain arte lortutakoaz harro, baina aurretik ditugunekin ere kezkatuta. Eta jakiteko, zenolako itxura duen, bertara bidali dugu gure lankidea, Iban Bengoetxea. Iban, arratsaldeon, ze itxura ikusi diozu Euskararen Etxeari? Itxura ikaragarri ona urko. Benetan hemen Euskararen historia ezagutu nahi duenak galtzeko bezalako mundua eskura izango du. Arratsaldeon eta arratsaldeon itzokeiko ikusentzule guzti eta niri harrapatu nauzu hemen Euskararen aniztasunarekin jolasean kanpai honen inguruan, baina nik baino hobeto azalpenak hemen ditugun lagunak emango dizkizue. Jurdana eta Xabier, arratsaldeon ze moduz? Arratsaldeon oso ondo. Arratsaldeon oso ondo. Zelenik eta baino koka gaitezen. Bueno, Euskararen Etxean gaude, hau Bizkaiko Foru Aldundiko eraikin bat da eta bertan Euskararen alde lanean ari garen entitateak elkartzen gara eta gure eraikin honetan badaukagu Euskararen interpretazio zentroa eta hauxe da une honetan bizitatzen eta gozatzen ari zarena. Harreran, ongi etorria ematen digun Kirmen Uriberen poema bat dago, munduari begiratzeko modu bat izenekoa, eta hori da erakusketa hau inspiratu duen elementua. Orduan, hori, mezu hori aitzaki hartuta, Euskararen inguruan jakiteko eta gure jakinmina asetzeko moduko erakusketa erakargarri, jostagarri eta eguneratua antolatu dugu. Bueno, Xabier, eta atetik sartu gera, eta ispiluz eta argiz eta mundu koloretsu honetan murgildu gara, zer dago hemen lehen areto edo lehen geldiune honetan? Euskararen amaiererik gabeko irudia eman nahi da, gela hau da, amaiererik gabeko gela bat, eta euskararen irune biltzen dira bertan. Hor daukago alde batetik komunitatearen garrantzia, komunitateak, euskal komunitateak, euskara sustatzeko, mantentzeko egindako lanaren erakusgarri. Bestea izango litzateke transmisioarena, bai familia transmisioak eduki duen garrantzia. Eta baita ere hezkuntza bidez egindan transmisioa, lehenengo ikastolen bitartez eta hori dago ikusgai bigarren kanpaian, eta hirugarrenan euskararen aniztasuna. Aniztasuna zentzu zabalean, bai euskalkien aniztasuna eta bai gaur egun ditugun euskalistunen aniztasuna. Berdin atzerritar euskaldun berri baten euskera edo ondarrutar baten euskera. Gure helburua izan da mezu positibo eta baikor bat eskaintzea. Ahaztu gabe euskarak eta euskaldunok gaur egun ere erronkak ditugula. Ez bakarrik informazioa jaso, baizik eta bisitariaren parte hartzearekin bultzatu nahi dugu hausnarketa ere sustatzea eta aldala hurbiltzea euskarara, ezta? Guazen beste txoko batetara. Txapela. Bueno, hemen adierazi nahi duguna euskara hizkuntza ere badela. Bere historian zehar beste hizkuntza eta beste kultura batzuetatik hitzak hartu dituelako eta bere hiztegi barrura sartu dituelako. Eta hemen daukagu artxibo lexiko sonoro bat eta bertan entzun ditzakegu jatorri ezberdinetako euskal hitzak. Artxibo lexiko sonoro etxean entzun duenak ez beldurtu, oso politia eta interesgarria da, ez da, Xabier, adibidez? Arabiera, latina, zelta... Hartuko dugu hau, arabieratik hartutako hau. Txoko. Horrela agertzen dira, artxibo honetan, hainbat hitz, eta irekitzen dugunean, entzun egiten dugu, eta ikusi zer adierazten duen. Eta txoko hitza arabieratik hartutakoa da? Bai antza. Entzune, Jaun Andreo. Txoko.
Euskarak hartu ditu jakina, gainerako hizkuntzen, inguruko hizkuntzen eragina, baina euskarak ere eman du. Aurrez aurre daukagun, beste modul honetan agertzen da euskarak inguruko hizkuntzei batez ere gaztelaniari egindako ekarpena. Bai, hemen ahalegindu gara euskararen historia laburbiltzen. Euskararen historia ez da hizkuntza handi baten historia, eta ez da izan jarraia, eta ez da izan ez du izan behar bada gobernu handien bultzada, babesa, baina bere historiare badu. Eta hemen agertzen den lerro hau da azken finean, horrek adierazi nahi du, Axularren esaldi famatu batez, dabilen harriari ez zaio goroldi horik itxasten, orduan, hau izango litzateke harria, eta, hari honen bidez jarraitzen dugu, atzetik aurrera, euskararen historia. Hemen azken finean nahi duguna da bizitariak irtetzea, euskararen inguruko ikuspegi baikor batekin, lehen urdanak esan duen moduan. Orduan, badaude lagun asko euskarara hurbildu direnak eta haien lekukotzak jaso ditugu hemen. Eta orduan, hemen daukagun pantaila honetan ikusi ahal ditugu testigantzak. Modulo hau asmoa daukagu osatzen joateko testigantza berri gehiagorekin, baina nahi baduzue ikusiko dugu adibidez Jana Lanto, Bilbora etorri zen Erasmus ikasle bezala eta aurkitu zen gaztelaniaz aparte bazegoela beste hizkuntza bat eta hori izan zen beretzat euskararekin maitemintzeko unea eta ordutik hona entzuten dugu nola euskaraz hitz egiten duen eta berak sustatu zuen euskararen irakaskuntza bere jatorrizko Finlandian. Txoko honetan murgiltzeko ere nik hor ikusi dut silueta hori ere ez dagoela horrela iritzira eginda, ez da? Arrazoia daukazu, Fabrice Aldaiturriagaren figura erabili nahi izan dugu euskarak plazara irtetzeko gogo eta behar hori adierazteko. Bera izan zen emakume musikari edo kantari eta panderojole bezala euskara etxetik kalera edo plazara atara zuenetariko bat eta bere adibidea erabili nahi izan dugu hori irudikatzeko eta azken txoko honetan hori da sustatu nahi duguna, ez? Alde batetik hizkuntzak eskaintzen duen hori eta gizarteak eta historian zehar gertatu diren gertakari guzti horiek ikusi ondoren, gure kontzientziatan eragitea eta gonbidatzea gu ere historiaren zati izan gaitezen. Lan ikaragarria egin duzuela esango nukenik, eta honek merezi du oihartzuna, merezi ditu bizitak, zer esango diogu hor etxean dagoenari, guztiz eraberritutako txoko bat dela. Euskararekin ondo pasatuko duela, irtengo dela zentrotik ikuspegi alai eta optimista batekin euskararen inguruan, eta gainera zentro berritzaile, parte hartzaile, eta nire ustez gusto honez egindakoa, beraz, momentu edo, bizita alai eta txikima pasatzeko oso lekua proposa. Etorri, euskararen etxera, eskuzabal hartuko zaituzteta. Agur! Agur!